Izenari egin eman edo hartu aditz partizipioak erantziz osatzen dira beste aditz lokuzio batzuk. Itz egin, su eman, min hartu esaterako. Euskaraz oso ugari dira egin, hartu eta eman aditzekin eratutako aditz lokuzioak. Eta horietako asko, erruz erabiltzen dira Euskara jatorrean. kasu gehienetan izena mugagabean joan ohi da. Ezin duelarik, mugatzailerik edo izen ondorik hartu. Nork saileko laguntzaileekin doazen arren, ezin dute objekturik har. Izan ere, objektua izena bera dela esan daiteke. Horregatik, ez da zuzena esatea. Perpausa asko hitz egin duzue. Edo, Gau bi lo egin dut eta horrelakoak. Beti bezala, baina bada salbuespen bat. Utxe egin aditza alegia. Galartzak azken pilota utxe egin zuen. Kolpe ura egin ez balu, berak eramango zuen partida. Ikusten ari garen aditzauetako batzuek, ezeskoak ezkoak eratzerakoan partitibo hartzen dute. Gaur goizean eskaileretan behera erori naiz, baina lasai, ez dut minik hartu. Zeharo aspertutan auka Mikelek, ez du lanik egin nahi eta guztia neronek egin behar dut. Beste batzuek ordea, ezin dute partitiborik hartu. Elurra maramara hasi zen, antxe gelditu ginen, ezin izan genuen handik kalde egin. Orduak eman genituen eztabaidan, baina ezin izan genuen bat egin. Azken unean moztu zuen ur jarioa. Horri esker ez zuen gainezka egin. Ordurako iritsi ginen, baina ezin izan genuen igeri egin. Puxika gogor Albertorena, behin eta berriro saiatu naiz, baina ezin izan du leher egin. Ez zuen ospa egin, amaik aldiz alde egiteko esan zioten arren. Ez zuen behar bezala aditzera eman proiektuaren helburua. Bai, azken orduan ustekabean erabaki zuen ez ematea argitara liburu gorria. Enuen aintzagotzat hartu orduan eta orain komeriak. Etzen nuen aintzagotzat hartu, eskontutan hartuaren esana. Eskerrak etzintura loak hartu. Bestela, entzun behar izango zenituen direnak eta ez direnak. Azken ataltxo honetan ikusi ditugun aditz lokuzio guztiak, izena eta aditza bereizirik idazten dira. Eta gehienetan, izena mugagabean doa. Bos mila metroko mendietan lo egiten ez paduzu, isilik egon behar duzu. Bestela, zaintzaleak herri eta egingo dizu kopeteraino jarri naume emela horrek. Ez du talde egingo argiria lortu arte, zin egiten dizut. Aztu memelo hori eta zatoz nirekin judora. Ez dizut minik emango, hitz ematen dizut. Hainbat aditz lokuzio erabileraren poderio edo hitz bakar bihurtu dira. Maitea galdegin zidan politia nintzenez. Gaiztakeriatan zebilela atzemanion. nion. Amar puntu hitzartu zituzten sindikatuek eta enpresa buruek. Dena dela, eskuartean darabiltzagun aditz lokuzio hauetako hainbatek aldaera bi dauzkate. Bata jatorrizko forma, eta bestea izenari tu atzizkia erantziz eratutakoa. Noren kasuan deklinatutako izen edo izen ondo bat eta egin aditzaz baliatuz eratzen dira esapide horiek. Eta haren planta egin itzuliaren kidekoak dira. Indioaren planta egin, indioarena egin, entzungorraren planta egin, entzungorrarena egin, astoaren planta egin, astoarena egin. Ikusi gaitu, ez izan zalantzarik, baina itxuaren agindu. <totik> ez dut zalantzan jarriko, beti izan da horrelakoa. Martin! Martin! Utsi jasun ez egin indioarena. Ez padigu kasurik egin nahi, berak ikusiko du. Entzun egin ez dit ba, ziur nahi zentzun didala. Babo alakoa. Interesantearen egiten beti, Martin interesantearena egiten diozu? Palazoarena egiten ari dela esango nukenik. Esapide horiek aurrekoen berdin-berdinak dira, baina haiek ez bezala, horiek partizipioekin erabiltzen dira, zerbaiten itxura egin adierazteko. Bietako bat, edo ez gaitu ikusi, edo ez ikusiarena egindu. Ez entzunarena egiten ari da, baina etzaizkio bere ala antziko hemen esandakoak. Ez jakinarena egiteak etzaitu legea betetzetik libratzen.